laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jiji, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Bizkartzaina. Trabanen udako bizilekua. Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan. Herri honetan ez dago aspertzeko astirik. Lagundu! Lagundu! Ja, lagundu! Lagundu! Bueno. Pancho! Askatu mesedez! Mesedez! Tira, lasai. Ez tiratu arpetik! Pancho, salbatu egin nauzu! Eroia zara! Orain bizia sordizu! Tira, ez egin dramarik! Ez da drama! Nire bizia zure eskuetan egonda! Askatu egin nauzu amakatik! Hemendik aurrera arazoren bat duzunean, nian egongo nahizu salbatzeko atizkidea! Eskerrik asko! Baina hemen ez dago bat ere arriskurik! Bai horixe, aurkituko dut salbatzeko aukeraren bat! Bueno, orduan, joan naiteke orain? Bai, zoaz, ez izan ezeren beldur, hemendik aurrera biak bat gara, Pancho eta Traban, elkarrekin garaiezinak gara! Arrituta utzi zaitut? Zer da hau guztia? Eraikitzen ari gara, nola da izena, defentsa sistema gotortua. Alarma jarri dugu, zuloa egiten ari gara, eta txarrantxadun esiarekin inguratuko dugu dena. Hauek dira planoak. Ona! Burutik zaude. Ez da nahikoa, zuzen zaude, Pancho, 100 100.000. Sendotu egin behar dugu defentsa. Txapurrek harriko dugu zeintzeko. Ez hartza, hartzuri karagarri bat. Herrian ez daukagu hartzuririk. Hori ikusiko dugu, Pancho. Burutik dago. Baina zaude, gero esan diot. Herrian ez daukagu hartzuririk. Zer erantzun dizu? Zirkinik ere, zu lasai, Pancho. Kontrolpean daukat dena. Baina Traban... Zertan ari zara? Jaso eskuak! Ez dut nahi. Utzi bakean. Eta zoaz hemendik. Kuku, hemen nago! Utzi, neure motxila da! Traban, zertan ari zara? Bizia salbatuko dizutzuk niri bezala. Hori ez da nirea, norbaitek azuko zuen! Zergatik zatoz nire aurka? Arriskuan jarri duzulako nire babestua! Babestua? Zer da orain? Tira, goma, konfiskatu egin behar dizut estelako edo badelako... Badelako zer? Arma bat! Pancho, zer izan da hori? Susmorik ere ez, baina arazoak izango ditut. Egin berria, hartu nahi duzun beste. Mil esker, Marian. Zela saitasuna. Gaur ez dakit zer jasoko zaidan urrenko. Geldi, probatu egin behar dut lehenengo. Neuretzat zen! Zer da guztia? Ea saltzerik dudan, hiletxu honek. Doi, babestu egin behar nahuel erabaki du. Jakina, Trabanen obsesioak, ez da polita. Badaukazu ez erredateko? Pastelak ez dizu eraginik egin oraindik? Zergatik diozuea eraginik egin didan, Pastela pozoituta zegoelako. Pozoituta, zer gertatuko zait? Nola jakingo dut ba? Orain arte inork ez du pastel pozoiturik jan.
Eskerrik asko, Marian. Edertu ikaratu duzu orengoan. Nik traban terapia deitzen diot. Oso eraginkorra da, baina ez du luzaro irauten. Arratsaldeon, Non fin! dago zure bizkartzaina, Pantxo? Oie, Kaixo, Pantxo! Nikolas, zertan zabiltza? Uti bakean, ez etorri nigana! Pantxo? Katalin! Ah! Katalin! Pantxo! Barkatu, presak arabil! Ara, zer da hau guztia? Traban! Utzirteten neure etxea da! Pantxo, zergatik dago hemen? Pantxo! Pantxo, utzi sartzen! Handi! Joan! Bai, ospa, Pantxo asteazkenetan hartzen ditu bisitak. Hau margolan atela diozu, mesedez. Traban terapia! Hori da! Traban terapia! Lagundu! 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 Ai, ene. Lagundu! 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 Pantxo de caridad. Pantxo, ezin zaitezke bakarrik jaitsi. Zergatik zaude hemen? Ezin naiteke jaitsi. Nire bizkartzain zintzoak hemendik jaisten laguntzea nahi dut. Ederto, egin salto, baina kontu, Ai, zangoan min hartu dut. Zeuk eramango nauzu? Joan azkarrago gaurko salto nahi nuke. Orain beste zangoan hartu dut Baiz min. begiratu niri, ez da pentsatu ere, ez zaitut gehiago babestuko, kito, kokoterainonago amaitu da. Orduan orain, abandonatu ekingo nauzu. Nik ez zaitut abandona dena delakoa. Zure errua da, ez dakizu mugak non dauden. Nekagarria zara, aprobetxategia eta lotxakabea amaitu dugu, zeuretzat hartzuria. Ondo irten da. Pantxo, bagoaz! Pantxo, eutxi! Ai, Lasai lagunak. Nire bizkartzaina joan da azkenean. Orain salbunago. Eta hartza, non dago hartza? Hartz zuria oraindik lodako. Ez da lan erraza ez. Hemen gaume bat zaitzea! Lagundu!